Eta guk orain, Gorka, nahiko genuke gure kaxan, gure antzezpen, antzezlan propio egitea. Oso, no? Zuk apuntadorea zer den jakingo duzu? Bai, bai, ez dut ezagutu pertsonalki. Zaitu tokatu. Ez zaitu tokatu, baina behintzat entzun dagakat bai. Apuntadorea omentzen lehen behintzat antzerkietan eta ez da hor iskutuan bezala gordeta egoten zen gidoilari zuzendari bat, eta aktorei testua edo aztutakoan txibatu edo zuzendu egiten zuen. Ja, baina ja ez dago hori. Ja horrelakorik ez dago. Ez nola da gizu hori zurine. Ba, beti joten ez zelako antzerkia ikustea bajo terapia ikusi nun superpila gustatu zitzaitela eta ez zeon apuntadorerik. Gaur hemen gure kasan egongo da apuntadore bat. Aha. Antxon izango da apuntatzailea. Eta Gorka, zu eta zu zurine izango zarete aktoreak. Goazen, antzezlan hau egitera, zatoz urekin Gorka. Ni apuntadore! Bai, zuek eseri hor, Antxon. Sartuko da apuntatzailearen kajan. Apuntatzailearen aia, begira. Ilusio egin dita ziera baina. Ditu, atzegarri dute parke bat. Parkua, parkea... Eta begira, ni hemen egongo naiz, hau ja da gure arteko antzezlan bat, bai? Ni hemen liburu bat irakurtzen ari den norbait naiz besteri gabe. Bale. Zuek bikote bat zarete. Baina, zuzera ezertzea, en plan boaier txerri oitako bat. Ni ez naiz ezer, ni ari naiz liburu bat irakurtzen. Bale. Kontua da, zuek ez duzuela terapiarik behar. Nio, Antxon ez da sartzen nor. Nola ez ez? Gaixo. Baina, egon behar daugete, hemen agerian... Bai, berak ikusi alizan. Apuntatzeko. Kontatuko dizu ez erregin behar dugun zuen. Barkatu, bai. Ni liburu bat irakurtzen ari naiz, zue bikote bazarete, ez daukazue arazorik, ez daukazue problemarik, ez daukazue terapia beharrik, baina nik tarteka-tarteka joko dut kanpaia, txirrina, honela. Bale. Eta nik kanpaia, txirrina, honela, jotakoan, Antxon apuntadoreak botako dizue itz bat. Hori da. Bale. Eta zuek itz horrekin improvisatzen hasi beharko duzu, eh? Bale. Eta nik berriz ere kanpaia jotakoan beste itz bat eta hasi improvisatzen. Bale. Eta horrela, antzezlan momentuko bat sortu arte. Ados? Bai, bai. Beste aukerarik ez da. Gorka, parte hartu nahi duzu gure antzezlan. Bai, desiazera. Bai. Ez dakit, bai, hasi zuek bikotez. Barkatu, eh? Apuntadoreak oiu ez du egiten, noski. Ez, esan beharra dauka. Bajuan, bajuan. Jendeak ez entzuteko. Bale. Asi daik egu ja? Bai, asi zu zurine. Maitia, ze ondo biok. Bai, aizu zena zu bafaldu gaur zein, ze prestatuko gaur zeko. Oiasko petxugak. Oiasko petxugak, bai. Ze patatakin, patatakin. Bai, eta mezklun mensaladakin. Mezklun. Bai, ize berges, maitia, favorezitza bergo. Ura bezala, ez da zaporerik. Gogoratzez ja lehen gaune jangen unen kanonigok. Kanonigok. Ze goxoa, maitia. Eta espinakak. Txakurrai eman diot jateko espinakak. Ah, bestela, nagoen proposamena da igual, oiasko ordez, txakurra jandezak egula. Bale, eskaudeik eubeko txinon. Horregat, txinon bazkate txakur pila, eta buelta. Txakurra, kon bambu izetaz. Hil. Eh? Hil. Bueno, txakurra hil badegul, hil behar da, gero janalizateko. Bai, bizi jaten dia batzutan ostrak eta hola, baina txakurra ez da komeni bizia. Ni txakurra bizi, guztatzen zai bizirik, eh? Bai. Zer bat, freskoa dago, bakizu, sashimi bezala, arrai sashimia, baina pixkat... Txutximi. Kondoia. Eta haizuk egoratu, gero kondoiak eta sobaritugula. Ez da zan tromboia. Preservatiboak. Kondoia. Barkatu, maitia. Ezin pare, erosibar ditugu, maxedez. Barkatu, ulertu dio tromboia. Ez, tromboia dik ente tromboi jotzen. Bai, bai, bai. Beste ez zer jotzen, ne? Kondoiak erosibar ditugu. Baina etxe berako farmazian ez, porque lotxe amateit, porque nere aman lehen guzua da, Josi Martin. Ai, egia. Bai, beste la makina gaude. Bale. Instagram. Baina ez ditugu argazkiak Instagramera higo, eh? Kondoianak nola ba? Egiten egianean, zuri guztatzen zaizu pixkat, exibitzea eta hauzak eragustea, baina, mesedez. Nik nertzen oso sozialki aktiboa nahizela, baina kondoiekin da gauza horiekin ez. Intimidadea, intimidadea da. Guretzat. Sakarina. Sakarla? Sakarina. Maitia, arazo den bat aldaka zure larri jan. Kondoiak entzun dako handi. Eta ja pixka burua jute zaizu. Aizu eta kondoiak eta sakarina zezuri guztetan zaizu pixka sakarina jartzea gontutzetik egiten dugunean. Baina nahiago egin nata montada. Ba, erosiko nata montada baita. Sakarina, hombre, pastillita kartzeaz. Montatutako nata, erosiko dugu. Obeto montatutako nata. Beti. Sakarina kafean zat, Maitia. Fanta. Eta... Guatzen ziak paga fanta esintzen unen? Oh, filma, bai, filma hona, eh? Zion da untzinen, eh? Bai. Permanentzia zion do gaitzen zaitzu. Bai, pelorrata ditzen genio. Ni orduen enamoratu nintzen zutaz. Normala, jende guztien amatu zan nintzen. Paga fanta esekin. Jende asko libertatu zitzaio. Fanta naranja o limon zinen? Naranja.
Bai, hobeto. Bai. Limon azido xegoa da. Bai. Bueno, batzutan limoia baitere, bai. Azido puntutxo galde. Batzutan ez daukitzen gombito guztua Fanta limonek. Bai. Bai, pixkat. Bai. Gorroto zaitut. Nei... Gauza bat esan barrizut. Bai, esan. Gorroto zaitut. Nik berdina esan bar nizun. Zi, ondo! Jo! Koizitzen dugu! A ber, jartzei azu pilo bat, baina gorrotu zaituten plan... Ni pilo bat! ...konbibentziarako. Horregatik, ni baita ere. Ba, jungo geha kondoiak uste eta geho ja, eta, zin eso. Baina, venga! Txau! Penatan geratu naiz, jakin nahi nuen ze pasatzen zen azkenean tromboiarekin. Tromboia. Baina hori jakin gabe geratuko gara. Bueno, tromboia eta kondoia ez daudean urruti, eh? Ez, belarri kontua zu behiratu, behiratu, bai, bazpare. Bai, bai, bai. Zer bai badu honek.